De la regata es lo que se da. Trintxerpe arraun elkarteko arraunlaria gera, eta neske bakarrik osaturiko traineru bat osatu dugu, veteranen ligan parte hartzeko. Bai, eta, bueno, hasi ginean, ja, ekainean egingo du urtebete, eta iraietik aurrea, ja, hasi ginean pixkat uretara juten, eta, bueno, hementxe gaude. Oraindikan 38 emakume, kirolian, eta pozik. Asteburu batean izan zen bonbazo bat, ez dakit, 2 egunetan edo, ja, ez dakit zenbat emakume geunden, baina igual 30. Izena ematen, talde handi bat osatu zen, eta gero ja hortikan pixkanaka, ea zer helbururekin, eta hasi ginen animatzen, baietz, azkenean uretara baietz, ligan parte hartzea baietz, berotzen hasi zen, eta hemen gaude. Ausarta batzuk, egia esan, erresa ez da. Bueno, argi dago, asteburu baten hau bakarrik galdetzen ingurukoei 50 emakume baino gehiago elkartu ginen, baiezko eman genuen hortan, eta beste mugimendu batzuekin ikusita ez beharra egon, eta zen nahia dagoen, emakume kirola egin nahi dugu, eta emakumeen artean elkartu nahi dugu, eta ja ez da elkartzori kirola elkarrekin egin, eta gure komunitate hau sortu, elkar bizitza asko egiten dugu, arraun egin bai, baina ondoren ere bai, elkartu egiten gera, eta pixka bat gure behar hori ere, gauza askoren isla da, ez? Guk hori egin nahi izatea, esan nahi du behar hori daukagula guk ere, eta ez daukagula errez hori asetzeko. Eta gero hori esan nahi duela ez, guk naiz eta etxetik kanpo lan egin, etxean lan egin, familia eduki zaintzak bai goiti bai bekoak, dauzkagu gauza asko, eta hemen elkartzen gera askotan, elkarrekin arraun egitea, elkarrekin entrenatzea, eta ez, adin bat bete izan, eta karga asko kitza, ez du esan nahi kirolik egin ezin dezakegunik, orduan hor bai animatzen dugu, ez, jendea elkartu eta kirola egitea. Gainera ez da kirol erresa, hau, baino hala ere, nik uste lortzen ari gera. Hori da.